Kaixo eta ongi-etorri jakindunera, gaur esferak ikusiko ditugu. Hasteko, esferaren egitura hau da. Borobil bat bezala, baloi bat bezalakoa. Beraz, kasu honetan bere azalera kalkulatzeko, kasuetan zuzenean kalkulatuko dugu bere azalera totala. Eta azalera totala formula honekin kalkulatzen da. Esfera batera azalera da lau bider pi bider r karratu. R hau da esferaren erradioa, osea, esferaren zentrutik aldera doan marra bat. Beraz, orain ariketa bat ikusiko dugu, hau hobeto ulertzeko. Bakarrik da formula hori aplikatzea. Beraz, kasuetan ariketa honetan, ematen digute R erradioa dela 5 kilometro. Beraz, kasuetan R hau, osea, esfera honen erradioa izango da 5 kilometro. Beraz, orain ja bakarrik da formula hau aplikatzea. Beraz, A, azalera totala, kasuetan esferaren azalera totala da zuzenean. Beraz da, lau bider pi bider R karratu, bider erradioa karratura. Beraz, erradioa da 5 kilometro esan dugu. Beraz, 5 karratura. Beraz, hau da, eginez lau bider pi bider 25, 5 karratura 25 delako. Eginez hau, emango digu azalera totala, 314,16. Eta kasu honetan kilometrotan denez da kilometro karratu azalera. Azalera karratutan adierazten delako. Beraz, esferaren azalera hau izango da. 314,16 kilometro karratu. Eta beraz, bakarrik da, esferetan bakarrik da azalera totala kalkulatzea. Eta horretarako da formula hori aplikatzea. Lau bider pi bider erradioa karratura. Eta horrela ja zuzenean azalera totala kalkulatuko genuke. Beraz, kasu honetan esferak eredu errezenak dira. Eta hau izan da guztia, gogoratu, sare sozialetan eta web orrialdean jarraitu jakindun.